Altza, urdibide bat, bakezu, lehen hau urdibide, kesan mendien bakarri bizit, herritan bertan urdibide bat bizit. Zan, zabaldu bakar, gehu, eskabadora eta zer da, eta estantzean, ba, ez teurie, obra handirik, ez da, zabaldu bakar. Pistea betik nuen, pistea, burde bidea zen. Ie, daurin da, amplio. Da entzuta ekoten ez. Azurren bat zutea gertu zen. Da, ez abaltzera joan apurtxo, eta ozak, hamen ikurun egon bada. Bai. Gade, munen gain betxo, eta hamen ikurun zen. Ze distantzi? Bal. Honen barri no, nongoa ziren ze batalla eta ideari pez, ez da? Eta bakea, Bueno, esan, jotze zen lan hori tope dauren irbi amen, eta jenetan, eta zen lan dauzen, eta esan zen, ba, bertan bera itxe, gure horren gatu esan zen, gero, bertan, eta todo da gipa. Eta pauta listo, ez? Bai? Segini, bai. Ba, eskerrik asko, bai? Dagan. Nik, korrektu, bai, zen memoria ikasuna fai dut, bai, kentzatzen dut, bai, eta exactamente ez da, eta nola. Ba, nik entzutena eta... Bai, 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 bai